A ber, nik diskua definitxu beharko banu, izan litzateke super osua, super kompletua, zean itari daka, ez? Dano para gauz horretan, osea, ritmo aldeti ditxu baladak, hizkuntza aldetik bai, oida, baladak, reggaetoi ritmoa ebaka, bai, benetan, Bai, danetik daka. Oida, orduan, danetarak, osea, publiko danentzat eta danetari daka, Nikola Ipritxu. Aurkezpen data moduan daka, hau gabonak ez, orduan, bueno, dana jundalotuta eta kontenidua eta berez barruko dana eta bestixak dira, betidanik ezagutzen ditugun gabonetako bestixak, danon artien aukeratutakoak, holan nindako brainstorming baten bitartez, eta orduan, hori, Ibarko udalan partetikan heldu zitzaigun aukera izugarri hau, azkenian disko batek suposatzen dauen danan, barruan dauen dana ezagutzia, nik uste dut, izan dela, niretzako, eta danondako nik uste dut, esperientzia kristonekua. Eta gainera, ez dira bakarrik gabonetako kanta, baizik eta euskaratu ditugula gabonetako klasiko batzuk, eta hori guai daude bai. Indogu euskaratu Let It Snow, Elurra, deitxo dutzagu, eta Santa Claus Diskoa ditu bederatzea bestai. Eta bederatzea besti horietatik, bat eta erdik komposatu da, meldei bat indogu eta bideoklip baten orkestuko dira. Muy rollo guazen, muy bai, eta, bueno, baina hori, esan duten moduan, fizikoki salduko dugu, bai, kontzertu egunian, eta gero egongo dira punto de venta ezberdinak definituko ditugunak gure sozialetan, eta bueno, eta gunean bertan bai komentauko duguna nun erosialko dira. Eta horrez bain behar oso garrantzitsua Spotify niongo dira kantutan. Bai. Nahi gozo autobusian entzun, horre hongo dira, oza, primordialetan. Bai, gainera uste dugu dala gabon hauetan erregalatzeko erregalo politx bat, porque azkenian da, nik uste dut ekonomikoki, ez dela esfortzu erraldoi bet, ziba, 10 euro izango dira, baina nik uste dut, bai intentzio aldetikan eta nik uste dut suposatzen da bendana gaitxikan. Ezagutzen bagaitxuzte guri pertsonalki, bueno, seguro pillo bat, baina igual ezagutu bari bai, jo que sea, mamari ero, anaiari ero erregalatzeko dala, detaile bat, izango dela ez bakarrik diskoa, disko fizikoak ekarriko dau, letrak transkribiduta, orduan izango da más que tipo album, eukiko ditu ilustrazioak, orduan da algo más que disko bat, asekas. Libreto moduko bat. Daka plus hori, nik uste dut politxe izango dela regalatzeko, orduan, bueno, apuntau. Maila askoko proiektu bat izan da. Oso profesionala, guk askoekin hor estudian grabatzen, bueno, oso guaia. Kamina. Oida, kamina, oso guaia. Legarren grabatzean entzatibo hori izan da como un premio moduan, ez. Ezagutzia hemen Ibarren dakagula aukera hori, eske nik uste dut beste herri gutxik akatela olako aukera politxe. Eta izan da oso esperientzia, asko ikasi dugu, eta asko ikusi dugu, eta asko, bueno, ezagutu dugu mundu hori, eta hori Uste profesionalak sentidu garala. Izango da gure orkespen karta, ez azkenean. Guk pentsau genduen, a ber, algia igo kolisioko estenatokira eta kantau, hoi badakiguela, kantatzen, edo algira igo kolisioko estenatokira eta kriston espektakula montau, eiz, antzerki musu bat emon, eskenari, eta bueno, por lo que sea bigarren agustan pako, nahi da. Zube beti bide horretatik. Oida, precisamente oso konbentzionalak ez gara eta horretaz arro gauz, orduan. Bai, antzerki bat montado, azkenan izan espektakulo antzerki.horrekin, lo konduktor bat eukiko da, eukitxuste kantu danik, euren artian, orduan guai, eta gogo bat, ez ez kantatzen, beste demora itxoiten, pues ya... Gogo, eta iruan abestu eta gero jaltzera juteko.